Ni nerea Gabirondo naiz, eta jarraian laugaitatik aukeratutako baten bueltan arituko naiz, hain zuzen ere irakasleen kompetentzietan. Eta, nire hizketaldi hau banatu dut bi zatitan, batetik irakasleen kompetentziak, zeinetan sartu dituten komunikazio eraginkorra, talde lana, lidergoa eta lanaren antolaketa edo delegazioa, eta bestetikan ezaugarri. Eta hor zentratu naiz, gehien bat nire burua edo nik irakasle bezala aurreikusten dituten indargunek, ez? Izango liakenak empatikoa izatea, sortzailea eta dinamikoa, gero motivazio estrategia ezberdinak erabiltzen dituna, eta formakuntza iturri ezberdinetan oinarritzen dena, ez? Eta, baita, azpimarratzeko baita, irakasleean neurrin ere zitzaiek ere bagehala, ez? Hortaz, irakasleen kompetentziekin hasteko, lehenik komunikazio eraginkorrean nabarmendu nahiko nuke irakasleen tresna nagusiena dela, ez? Komunikatzea. Eta, irakaslea saiatu behar dela ahalik eta era naturalean ikasleik berez sentitzen duna eta pentsatzen duna transmititzea, ez? Horretarako entzute eta jarrera asertibo batekin zuzentzea nik uste komenigarria izango litzakela. Batetik bien arteko elkarrizketa bat izanez, nahiz eta hizketan nahi bestek jaso ditu dute. Hortaz, elkarrekintza hori eman beharrekoa da. Bestetik, lidergoa bigarren puntu bezala, aipatu nahiko nuke irakasleak izan behar dela behar den momentu zein lekuan erabakik hartzeko. Eta, nire ustez kasu batzutan ez gehienetan, baina batez ere klasetik kanpo ikasleak jakin behar du, irakasleak autoritatea izan behar du baita, edozein aholku erabaki edo denalakoa emateko. Eta, hori ez, jakitea baita irakasleak beste plano baten aurkitzen dela. Horrek ez du esan nahi gero klaseak emateko garaian baita irakaslea beti protagonista izan behar denik, baina beste zenbait kasutan bai. Lanaren banaketari dagokionez, irakasleak ondo kudeatzen saiatu behar da denbora, adibidez klase bat antolatzeako garaian, bere helburua izanik klase horri ahalik eta entekin gehien ateratzea, finkatuta izan beharko lituzke helburu batzuk eta helburuien denbora tartea, ez? Zenbat eskaini behar dion edo. Eta, azkenik talde lanei dagokionez, talde lana nire ustez ezinbesteko konpetentzi bada. Denok pentsatzen dugu talde lan egitea badakigula, baina nik uste dut hutsune batzuk edo indartzeko gune batzuk baita baduzkegula. Eta talde lana gu irakasle izango garenez, kontziente izan behar gara une oro talde lanen, bai irakasle artean edo irakasle zein eskolako edozein partaideekin baita. Hortaz, kompetentzi hori garatua izatea beharrezkotzat jotzen dut. Eta, hain bigarren atalakin hasita, labur batean azaltzen saiatuko naiz, eta, empatikoa eta ulerkorra izateana aldagai garrantzitsua iruditzen zaidala,
ikaslea pentsatzen duna eta gu pentsatzen duna askotan bat ez datozelako, baino egin behar dugula saiakera batez ikaslean gara hurbiltzen. Baiek zer pentsatuko luketen edo behaien egoeran jartzen, guk baita horri ekin gehiago atatzeko. Sortzailea eta dinamikoakin esango nuke, saiatu behar gala proiektun bat edo jardura bat proposatzeko edo prestatzeko garaian sortzaileak izatea, ez? Ezin gara gelditu beti betiko ariketetan edo betiko fitxetan edo betiko filmak ikusten, ez? Saiatu behar gara, pixkanaka, denetika pixka hartzen ez, eta albaldin bada, zera berriak sortzen. Guzti hori ondo kudeatzeko estrategia bat motivazioa izan daiteke, ikasleak motibatzea. Ikasleak erosoago sentitu daitezen, onartuagok, eta horrek ne ustez ikaste prozesun garrantzi handia duke. Eta amaitzeko balore transmisore ere bakeala kosten dizen bargea, ez zitzailea gea, eta ikasle batzu dauzko behaiek edorkizun bat daukien ondoren, eta horretara prestatu behar dugu zenbait balore eskainiz. Dala nola, errespetua, komunikatzen jakitea, besteak laguntasuna edo dena delakoa. Eta hau izan da nire hitzalditxo hau, eta zalantzan bat edo galera bat daukezue,